Lasaia ikastetxea ezagutzen duzu? Ez? Ondorengo bideo honetan, gure heziketa proiektuaren oinarri batzuk azalduko dizkizugu. Batez ere, gure haurreskuntzakoak. Erne! Ikasketa kooperatiboa. Azken urteotan, ikasketa kooperatiboaren aldeko apustua egiten ari gara. Goazen historia pixkat egitera. 2000 urtetik aurrera, DBH-en taldelana sustatzearen aldeko proiektu batekin hasi ginen Lasaien, zein izenekoa. 2012 urtean, Lasaien ikasketa kooperatiboa etapa ezberdinetara zabaltzea erabaki genuen. Ordutik gure ikasleekin hortan gabiltza. Baina zer da ikasketa kooperatiboa? Hori ez da berria. Nik eskola garaian ere taldeka egiten dituen lana. Bai, baina hori talde lana da, ez modu kooperatiboan lan egitea. Ikasketa kooperatiboaren helburuak hauek dira. Lehenengoa, denok parte hartu behar dute, bakoitzak alduen guztia emanez. Bigarrena, denon ardura da, beste taldekideek ere ikastea, elkarri gauzak azalduz. Eta nola egiten duzue hori? Talde heterogeneoak eginez. Hoberen laguntzen dutenak, laguntza behar dutenak, eta bestelakoak nahastuz. Talde sentimendua sustatzeko, koexio dinamikak eginez. Bakoitzari, rol bat emanez. Denak dira zerbaiten arduradun. Egitura kooperatiboak eginez. Horri birakaria, arkatzak erdira, bikoteka lana, zenbakiko burua, denok erantzuten dugu, bat bilau. Eta zentzu dira lortzen diran onurak? Taldeko lana sustatzea, inklusioa bultzatzea, motivazio altuagoa, eta kontzeptuak modu esanguratsuagoan bereganatzea. Lasaie programak. Lasaie ikastetxe guztietan, propioak diren programa batzuk daude. 2 urtetik 18 urte bete arte lantzen direnak. Ulises, estimulazio goiztiarreko programa, konexio neuronalak areagotzeko eta beste arlo ezberdinak garatzen laguntzeko. Ara, izaten ikasteko, barnetasuna lantzeko, sentimenduak, emozioak, gogoetak landuz, erlajazioak eta gorputzaren kontzientzia bultzatuz. Krea, sormena sustatzeko, eta beste etapetan gainera, zein, irati, irakurketa eraginkorra eta abar. Irakurketa idazketa, konstruktibismoa. Irakurketa eta idazketari enfoke konstruktibista ematen diogu. Umea da bere ikasketaren protagonista. Egunerokoan lantzen dugu, beraien izenak landuz, zerrendak pasatuz, arduradun bakoitzak menua bere erara idatziz, eta testu mota ezberdinak landuz. Ipuinak, errezetak, egunkariak. Zergatik deitzen zaio enfoke konstruktibista? Ezagutzeak eraikitzen doazelako. Dituen ezagutzetatik abiatzen da, eta eguneroko lanketa motibagarri eta praktikoetatik, pixkanaka. Tatxan, ia nahi gabe eta oso motibatutak, irakurketa eta idazketa konbentzionalera iristen dira, bakoitza bere erritmoan. English. Ingelesa 4 urtetik aurrera lantzen hasten da. Batez ere ipuin eta abestien bidez modu atsegin eta dibertigarri batean. Geroz eta garrantzia handiagoa hartzen ari da. Ingeleseko arloaz aparte, beste ikasgai batzuk ere hizkuntza honetan emanez. LH-en adibidez, Arts eta Science. Psikomotrizitatea. Psikomotrizitatea azaltzeko txanda. Psiko zer? Psikomotrizitatea heziketaren filosofia bada. Mugimenduaren bidez pertsonaren garapen fisiko, psikiko eta soziala ahalbidetzen errazten eta suspertzen duen gaitasuna da. Bueno, psikomotrizitatean aurrek jolastu besterik ez dute egiten. Ados, baina jolas librearen bidez, aurrak barneko eta kanpoko mundua simbolikoki adierazten du,
eta bere fantasia, beldurra, zailtasuna, sormena eta abar azaldu eta lantzeko bidea da. Eta irakasleak zer egiten du? Behaketa eta saioa fase ezberdinetatik gidatu. Bat, hasierako agurra. Umeak banan-banan agurtu. Bigarrena, fase sensorio motorra. Goma espumako blokeen arresia bota eta nahi dutena egitera. Salto, korrika, txirubuelta. Hirugarrena, fase simbolikoa. Oihalak eta palitrokeak usten zaizkie, joku simbolikera gonbidatuz. Laugarrena, errepresentazio fasea. Beste modu batean sentitzen dutena, edo direna errepresentatzeko plastilina, marrazkiak. Eta azkenik, bukaerako agurra, banan-banan agurtzea. Gure ikastetxean haurreskuntza osoan lantzen dugu, 2 urtetik 5 urtera arte. Askoz gauza gehiago ditugu zuri eskaintzeko. Gure ikastetxeari buruz gehiago jakin nahi baduzu, gurekin harremanetan jarri. Telefonoz, emailez, gure ate irekien egunera etorriz, ez galdu bertan ezagutzeko aukera. Mila esker eta laizter arte!